Hemen gaude, hilabete hauetan udalbatzan erabaki hartu dugun herrietako ordezkariak. Iñaki Agirre Zabalaga, Zumaiako alkatea, eta nineu Ainhoa Zabalo Lezoko alkatea. Hondakinen kudeaketa iraldezaken edo hobe esan da, iraultzeko bidean jarriko duen erabakiak hartzen ari gara herri-zerri. Izan ere, dagoeneko 14 herritan onartu dugu hondakinak beste modu batera biltzea. Alegia, dagoeneko onartu dugu 180ko birziklatze maila ahalbidetzen duen bilketa modua martxan jartzea. Honako herri hauetan hartu dugu erabakia. Legorreta izan zen lehena eta gerora Segura, Zizurkil, Bilabona, Zumaia, Irura, Legazpi, Lazkao, Anoeta, Oñati, Lezo, Bergara, Ormaiztegi eta Astigarragako udalbatzek hartu dute erabakia. Gure herriak zero zabor norabidean jarri ditugu. Hots, hondakina zaborra gisa ulertu beharrean, baliabide gisa ulertzen duen ikuspegia txertatu dugu. Zergaitik, hondakinen kudeaketan beste eredu bat posible ez ezik derrigorrezkoa ere badelako. Zabortegiak gainezka daude, eta errausteak ez du arazoa konpontzen. Arazoa larriagotu baino ez du egiten. Gure lurraldeak jaso duguna baino hobeto utzi behar diegu gure ondorengoei. Gure seme alabei ezin diegu honelako hipoteka bat utzi. Gure bete beharra da ingurumena eta herritarren osasuna zaintzea, eta erantzunkizunez hori egitera goaz. Errazena orain arteko kudeak eta ereduarekin jarraitza litzateke. Hau da, hondakinak zabortegira nahastuta eramatea edo errauste planta batean erretzea. Bide erretza da hori. Gipuzkoako EAJak eta PSek eta PPek planteatzen dutena hain zuzen ere. Hori baina arazoari ihes egitea da, jarrera arduragabea da. Hau da, arazoaren aurrean ezikusiarena egiten da. Guk ordea arazoari adarretatik heldu diogu. Arduratsu ari gara. Bilduk erakundeen kudeaketak eskatzen dituen erantzunkizunei aurre eginez, hondakinen tratamendua aztertu du eta politika berri bat ezartzen hasi gara. Eta politika hori herritarrekin batera ezartzen hasi gara. Herritarrekin batera ari gara. Zergaitik? Arazoa guztiok sortzen dugulako eta arazoari konponbidea guztiok eman behar diogulako. Guztiok gutako bakoitzak alegia. Eta herritarrei arazoaren jabe izan daitezen eta konponbide egokiena zein den ikus dezaten ari gara lanean gure herrietan. Herritarrekin, eskuz esku. Komunikabide eta alderdi batzuek sortu duten barrun bat mediatikoari eta gezur eta intoksikazio kanpainari ihes eginez. Gu gure herrietan murgildu gara. Gure herrietan, gure herrikideekin. Egin beharreko eztabaida, kontzientziazio eta sentsibilizazio lanean gabiltza. Gure herrietan bilerak, bilkurak egiten ari gara gure herritarrekin, bulegoak zabaltzen ari gara, hondakinen inguruko lan taldeak sortzen ari gara, eta jakin ezazue antolatzen ari garen bilera guztietan bataz beste 100 herritar hurbiltzen direla. Datu esanguratsua, ezbairik gabe, Oñatin esaterako eta adibide bat jartzearren, 8 bilkura deitu ditu udalak. Eta guztira 650 lagunek hartu dute parte. Herritarrak informatu egin nahi duten seinale. Eta horretarako guneak eskaintzean ez dute utxik egiten. Eta baieztatu dezakegu hurbiltzen diren gehienek bat egiten dutela Bilduk plantatzen duen konponbidearekin. Konponbidearen parte izan nahi dute eta guk horretan jarraituko dugu. Informazioa eskaintzen, gardentasunean eta parte hartzean sakonduko dugu. Ez izan zalantzarik. Horixe bera gertatu zen Usurbilen, Hernanin, Oiartzunen
edota antzuolan. Eta gaur da eguna atezateko bilketa normaltasun osoz egiten ari dena. Jakin badakigu ere, herritar batzuk, bilketa modu honen aurka ere azaldu direla. Sinadurak ere biltzen hasi dira. Eta iritzi guztiak dira errespetagarriak, eta guztiak hartuko ditugu aintzat. Eurekin batera ere lan egingo dugu. Eta elkarlanan horretarako deia ere egin nahi diogu gaurkoan EAJ, PSE eta PP-ri. Erreza da komunikabideen aurrean gezurrak esan eta esan aritzea. Herritarrak izutu nahian. Baina kuriosoa da, gaiaz hitz egiteko antolatzen diren foro eta ez etortzea. Atezatekoa ez da Bilduk asmatutako ezer. Beste herri eta herrialde askotan ari dira hori egiten, eta lehengo astean bertan Madrilgo PSOEk onartutako txosten batean hori bera jasotzen da. Hauxe dio, hitzez hitz, ebazpen horrek, 103. orrialdean. De forma clara, nos oponemos a la incineración de residuos con o sin recuperación energética, incineradoras, cementeras, altos hornos o similares, en todo el territorio de la Comunidad de Madrid, apostando por un tratamiento de los residuos lo más cerca posible de donde se producen, por una recogida selectiva de la materia orgánica, por los sistemas de devolución y retorno de envases y por la recogida selectiva puerta a puerta en los municipios que sea posible. Todo ello para alcanzar políticas de residuo cero. Berriki, hauxe da Roberto Jiménezek, PSN-eko idazkari nagusiak eta Nafarroako gobernuko presidente ordeak esandakoa. Errausketa baztertzen dugu, errausketa garestia delako, kutsakorra delako eta gizartearen gehiengoak errefusatzen duelako. Yolanda Garcina presidenteak eta UPN-eko buruak bat egiten du premisa horrekin. Bi adibide baino ez dira, baina bi adibideok erakusten dute hondakinek ez dutela kolore politikorik eta errausketaren alternativa martxan jartzea ez dela Bilduren asmakaria. Ez dela gure burugogorkeria. Gai hau, joko zelai politikotik atera behar dugu. Gai honen politizazioa gainditu egin behar dugu, eta guztion erantzunkizuna eta ardura politikoa da. Irizpide eramangarrietan oinarrituz, bestelako kudeaketa eredu bat ahalbideratzeko. Errausketa iragana da. Etorkizuna beste parametro batzuetatik eraiki behar dugu. Eta horregatik dei egiten diegu PSE-ri eta EAJ-ari etorkizunari ateak irekitzeko eta elkarlanari bide eginez denon artean eztabaidari heltzeko eta hondakinen kudeaketa bezalako gai garrantzitsu batean erantzunkizunez jokatzeko.